amaitu da munduko kopako lehen fasea eta tira lehenengo azterketa egiterako orduan aipatu behar da ezusteko gutxi izan direla. Bakarra, esan dezakegu, baina oso potoloa, ez? Azken batean, inork gutxik espero zuelako Alemania txapelduna kanpoan geratzea. Baina merezita geratu da kanpoan, izan ere ba, jokatu dituen hiru partidetan irudimenik, abiadurarik eta jarraikortasunik gabe aritu da. Atzean motel, zelai erdian jokoa sortu ezinik eta aurrean erreferentzi garbiri gabe eta horren ondorioz ba, 2014ean Brasilen erakutsi zuen joku ikusgarri hura lausotu eginda eta beraz ba, ondo merezita geratu da kanpoan Joakim Lowren taldea, ez, azken batean Lowek ezin izan du aldaketa hori egin, betiko jokalarien aldeko apustua egin du eta apustu horrek ba utxe egin dio. Nabarmendu beharko litzatekeen bigarren gauza izan da ba favoritoek pasa dituzten larritasunak, ez da, aurrera egin al izateko. Bi kasu dira ziurrenik adierazgarrienak, bata Argentinarenak, gogotik sufritu behar izan du ba, aurrera egiteko. Azken unean, 85. Minutuan, Rojok Nigeriaren aurka sartutako golak salbatu zuen, baina horrek ez du estaltzen ba, Argentinak dituen gabeziak, ezta? Ba, zelai erdian ideiarik gabe ageri da, atzean akats asko eginez, eta Leo Messi izarra, ba, kokatu ezinik, ez, inguru horretan ez du topatzen, ba, inongo jokalaritirik edo taldekiderik ba, bere joku era horretara moldatzen dena. Espainia berak ere aurrera egin du, baina joko ikusgarririk egin gabe, ezta? Lehenengo partiduan Portugalen aurka ondo aritu zen, baina ondorengo bietan Marokok eta Iranek estu hartu zuten eta asko du hobetzeko. Gainera, euskal jokalarien ekarpena hutsala izan da, ez Monrealek, ez Kepak, ez Azpilikuetak eta ez Odriozolak ez bai dute lehen fase honetan minutu bakar bat ere jokatu. Frantziak eta Brasilek estuasun horiek gabe lortu dute aurrera egitea, baina tira ez dute joku liluragarririk egin eta hurrengo faseetan ba, hobetu egin beharko dute. Kontrara, ba, nabarmendu beharko litzateke, bai Kroaziak, batez ere Belgikak eta Errusiak egin duten joko ikusgarria, ezta? Zaleentzat gozagarri eta tira erakutsi dute hor egon daitezkela hautagaien artean, baina orain sartzen da munduko kopa ba, kale edo baleko kanporaketetan eta ikusi beharko da maila aurri eusten dioten. Bestalde, tira, beti munduko kopa bat hasten denean, beti aipatzen da, egongo alda munduko koparen bat, ba, Afrikako edo Asiako talde bat aurrera iritsi ahal izango duena. Eta tira, ematen du honetan berriro ere ez dela la izango. Bakarra sailkatu baita, Japonia kasu honetan, eta gainontzekoek ba, etxerako bidea hartu dute, ezta? Nigeriak, Senegalek eta Iranek gertu izan dute sailkapena, baina ez dute lortu. Hori bai, baikor izan beharra dago, ba, esan daitekelako ba, bai Europako eta bai Hego Ameriketako taldeekiko aldea pixka bat murriztu egin dela eta gai izan direla ba, haien aurka nor baino nor lehiatzeko, ez? Adibidez, ba, Hego Koreak Alemaniari irabazi zion edo ba, Marokok eta Iranek estu hartu zituzten Espainia eta Portugal, ez da? Nabarmendu behar den beste kontuetako bat, barra da, ez, denok inen zain ze eragin izango zuen ba, teknologia berri horren aplikazioak eta esan daiteke izan duela, ez, batez ere penaltiak adierazteko orduan, ez. Oraindik final zortzirenetan egonda, dagoeneko munduko kopa batean inoiz adierazi diren penaltiko purua handien adierazi da Errusiako munduko kopa honetan, eta bestalde ere ikusteke zegoen ba, jokoaren erritmoan, ez, ba, barrak eragiten dituen etenak nolako eragina izango zuten, ez, batzuk zioten agian jokoa ba, geratu egingo zuela, baina ez da hola izan, ez, azken batean eragina izan du, batez ere ba,
partidako luzapen minutuak gehiago izan direlako, ez? Adibidez, Hego Korea eta Alemaniaren artekoan 9 minutu adierazi ziren, ez? Luzapen. Eta horrek ere, ba bueno, eragina izan du eta ziurrenik izango du ez usterik ezean gainditu egingo delako munduko kopa batean luzapenean sartu diren golen kopurua. Eta amaitzeko nabarmendu segurtasuna, ezta? Burua usteetako bat zan, munduko kopa hasi aurretik, batez ere ba Errusiako taldeek aurtengo Europako txapelketetan eragindako liskarren ondorioz, eta baita 2006an Frantziako Eurokopan Inglaterrako eta Errusiako zaleek izan zituzten liskarren erruz, baina ez da inolako goraberarik izan, oraingoz behintzat. Nabarmendu ba segurtasun alorrean inoiz baino neurri gehiago jarri direla munduko kopa honetan, 40.000 langile ari dira ba segurtasuna zaintzen, bai zelaietan, zelaietatik kanpo, garraio publikoetan eta selekzioen egoitzetan eta horrek ba ziurrenik saiestu egin dituela liskarrak. Eta beste neurri batzuk ere hartu dira, adibidez, zorroztu eginda liskarroiek sortuz lezaketen zaleen kontrako araudia eta munduko kopasi aurretik Inglaterrako 400 muturreko zaleri debekatu egin zieten Errusiara sartzea.